Gurean gaur Mondragon Unibertsitateko DBZ-tako masterreko ikasleak izan dira eta goizean beren proiektuen aurkezpenak egin dituzte eta ondoren Arantzazu-Lab zer den eta zer ekimen martxan jartzen ari ditugun entzun dute Naiara Goia, zuzendariaren eskutik, eta ondoren lan dinamika bat proposatu diegu. Guretzat oso garrantzitsua da ikasleen eta gazteen ahotsak jasotzea gure ekimenak aberasteko, eta 3 galdera proposatu dizkigu etxean lantzeko. Lehenengoa, zein da etorkizunean 2050 urtean irudikatzen duten Euskal Herria, ondoren ze ekarpen ikusten duten edo gustatuko litzaiekeen Arantzazu-Lab egitea etorkizun hori lortzeko, eta 3. nola irudikatzen duten beren parte hartzea horretan. Guretzat oso garrantzitsua da gazteen ekarpenak eta ideia jasotzea, beraiek baitira etorkizuneko erronkei erantzuna eta ekarpen baliotsua egingo dieten gizarteko talde bat. Eta beraiekin esperimentatu nahi dugu eta beren aldetik jaso nahi ditugu ideiak eta proposamenak ere.